azalorea, brokolia, zerba horri mamiak, azanarioa, ilarrak eta espinakak, ziazerbak. Gero urdarezpiko iberikoa, zati txikitan, arrautza eta baratxuria. Prestazitzeko. Bueno, ikus gozu berdurak barazkia denak garbi eginda daude, Bai? eta egin behar ditugu denak banaka egosi. Banaka. Urutzian? Urutzian egosten bai, ditut ezer urutzian. gabe. Hau da, egiten ditut banaka egosi, bakoitzak bere gustu eukitzeko, eta Bai. ez dio gatzik eta zer botatzen, gero urdiazpiko bizka boteko digut, Horrek ematen dio indarra. azkenean boteko digut gaz puntu bat, baina badakizu garreunean, gero eta berdura gaz kutxeko jaten degula, Bai. eta gainera berdurak eta zamata garbiago. Horregatik ez dut dena patera egosten, bere gustua bakoitza mantentzen dulako, eta gero plateran jarritako ikusiko duzu, dena bakarrikan egon dira, bakoitza egosita, eta bakoitza bere puntua dauka, baina eta bere kolorea. Azingo geha zartzen. Venga, zu lagundu diazu, hartu zazu, brokolian ikazalorea txikituko dut, eta uretan jarriko ditugu denak. Vale, eman indarra zuai. Bai, denari emango diogu. Ura irakiten dagoela zartzen aldituzu, berazke? Hotzean ere jarri lehizke, Beitu, hau, Oso pusketak ez asko txikiak egin, Vale. eta botako ditugu. Bai, razillo bat egingo dut, eta Bai. bost bat zati hauekin nahiko, ez da? Nahikoa da, eta danak ez ditu jarriko. Abek adibidez hemen ondo? Bai, hortxe, horiek. Hemen botako ditugu, bai. Hau pixkat. Bueno, honekin hobeto egingo dut, pixkat. Hau, kendu, honek ez dauka gauza ondirikan eukitzen oso garbiek etortzen dira. Bai. Ez, zuk beste bat. Bitartian nik iguala zena jo Bai, ez, baina bestela erdibitu zuk hori. Nik hau puntak entuko dizko eta zuk erdibitu mesedez. Eta horrela azkarrago egingo ditugu. Vale. Erdibitu era honetan ez goitik bera, ez da? Eta beste goiti bera ere bai, Goiti bera ere bai. Finago gelditzen da, Niretzako osorikan beharrean finago gelditzen da, botatzen bai dizkiogu horrela. Oso ondo. Vale. Abetia, bainak edo lekak. Lekak, Segun zein gurutan, hori da. Listo, horrekin nahikoa da, errazioetxo bat egiteko, hauek hemen utziko ditugu. Oso ondo. Eta hemen, gero erosiko diegu arrautza, Hemengo arrautza eder bat, garbi-garbia, ikusiko zu arrautza gutxi egosita, hemen. Zer ego duzu, arrautza galdarraztatu. Arrautza eskalfatu esaten da, baina zuka. Euskeraz galdarraztatu. Baina, hobeto ulertzeko, etxeko Andreak eta arrautza eskalfatua izaten da. Eta baina izen behar da oso gutxi Nik ere gaur ikasi dut, galdarraztatu izaten dela. Bueno, zuk hemen botako dituzu listo daude, eta hau hemen jarriko dugu. Biak hemen igual, zu honetan biak batera egosiko dugu. Lekak hemen zartuko dituzu? Bai, horrea bota. Listo. Oso ondo, azanarioa... Baitare, zurituta. Ilarrak prez ditugu, dauden bezala egosiko ditugu. Bale, oso ondo. Eta gero hain hartuko dut, zerba... Bai, eta horri bizarra kendu bizkat horri mesedez. Bai. Eta bakarri behar dugu txuria, txuria? Txuria. Berdea utzi... Zerba bakarrikan? Bai, txuria. Beira, badakizu, Hemen xinatik utzi. Hauen, txukunde egingo dugu. Barazki guzti hauek esan duzu zure ingurutikan ebiltzen dituzula, ez da? Handebako baserritako donien Lizarreta eta onpa daude Etxeberri, baserri batzuk eta bereuk ekartze date, gaina lehenago ezan gauza hauek, oindala ni hasi nintzenean brokolia eta etzainarreza bilatzen. Baina hain ikusten duzu, hemengo baserkutezea baserritarrena barazki bilata, oin denak hemen egiten dituzte. Hori gertatzen zaleno letxuakin baitan, etxo desberdinakin, eta orain... Baina hain ikusten duzu, berdura dena lehenko kanpogetik hartzen gendunak, oain osein baserritarrek brokolia eta lehen oso zaila zen bilatzen, da oain ikusten duzu, berdura denak egiten dituztuela, así que oain ez dago problemarikan. Zerba horri hauek nola egingo ditu? Hori, erdibitu, eta bizarrak endu duzu bizkatez. Bai, ondo garbitu ditut, Beitu, zanori horrela bizkat. Honek lana, plater honek duena lana da, banaka egosten. Baina gero platerean jartzen dezuen ikusiko duzu. Ez gauza garbia. Garbia, gaitu dana garbi goten. Ez gehiago ez txikitu, horrelaxe utzi. Baina horrelaxe daun bezala egosiko ditugu. Hau ja martxan daude. Zakarrontzira, bota horiek. Venga. Eskerrik asko. Venga, ja jarrita dauzka. Arrautza sartzen dugu galdarraztatan? Oindikan ez. Berdura denak egositakoan, hau azkenengo momentuan, platerean jarrita dauzkagunean denak orduntxe egingo digu hori. Hori aparte gutziko digu,
Eta hau, honi eman diozu, indar pixka bat eman diozu. Bai, ezke zua pixka flojo dinek, hau nitzein deitzein, zua flojo. Vale, Tope. listo. Hau dana jarriko ditugu, gero, txandaka. Ingo detena da, hemen, plater dotore hau, ipiniko detenen, egoziala... Honea, hemen jartzen. Hemen, eta gero beste platerean, ni beste platertxo baten jarriko. Bai. Baina, aprobetxatzi badak ur berdina, o aldatu behar da? Ez, dan aldatu behar da. Gero berriz hau jarritakoan, dan hauek, nik txean ontzi diferente desberdin pila baten ditu, baina mentan banaka nore egosi behar ditugun, egositakoan jarriko dugu platen, eta gero beste ontzi baten jarriko ditugu, dana kondo. Hori ez dugu bat ikutu behar, eta arrautza esan dut bezala, gutxi egosi behar da, ikusi behar duzu, berotuta, baina erdi gordin egosia gelditu behar du. Eta gaine ikusi duzu ze polita gelditzen den, oso onola ontzi txikian egosi behar dugun. Polita gelditzen da, gaurko honetan ondo asmatzen den, ikusiko duzu. Nik usten eta begatatzeko mogu, ezta? Bai, hau bat aleik ezo. Eta zuzenien aterako ditugu plater horretara. Bitu, ze kolore darra gelditzen zaio, Bai, garbi. Listo. Hau, orain, ura aldatuko dugu. Da, ur garbia jarri berriz. Osondo. Plater honen lan hori xendu, banaka egosi behar. Baina bero zoragarria gelditzen. Hemen zanahoria hemen. Eman indiozu indarra berriz ere honi. Azenarioa. Eman indarra berriz ere. Bai. Badu indarra, ura hotza jarri dolako. Ze ondo, Xabier? Ran pixka dauka. Bestela, hau martxan dakau. Deban, orain honetan, deba berez leku politian dago kokatuta, baina orain ikusten dut geoparke horrekin flixa direla eta hartu dut beste indar bat, hor ditugu baitareko bazuruak, ekainko bazuruak, baina baitare sakoneta eta inguru horretan gaun flixak, horrek geologo asko urreratzen du, erromezak ere pasatzen dira. Bai, ondo preparatuta zaudete. Bueno, eta gero hauek, baserritar hauek egiten dute, hilian aste bukera baten, dena batera bajatzen dira, eta nik egiten dituet, erostera juten direnei pixkat astatzeko, berak ekartzen dituzten barazkiakin, pintxo batzuk egiten ditu, ja urten bi aldiz egin dut, eta Eta lehiaketa bezala, o ez? Bakoitzak nahi duen bezala, eta? Berak, egiten dute, baserritarra erosten badiozu, nik prestatutako, bere barazkikin egindako prestatutako pintxo bat, dastatzeko ematen dio, eta, premio hori dauka ez, baserritarrentzak, baserritarrei saldu egiten dute, eta jendea hori moitu egiten da, eta ikusi egiten du, barazki horiekin zenbat gauza egin daik ez gaur egunean ez. Eta, bera horretara, baserritarren barazkiak jendeak egosi egiten ditu, bestela fruteria askotan, errexen egiten dugu, eta baserritarrak egiten dituen produktu askotan ez ditugu egosten. Eta hau indartu egin behar dugu, porque ikusten duzu ze produktu... Ze barazki goxuak dira. Nik usten dut brokolia listo dela, eta bat egingo. Atera egingo dut, venga. Hau ere, bitu ze kolore darrakin gelditzen den, Ze kolore berde-berdia beak nola duen, hori xe. Eta dago pixkat aldente esan deguna, lehen bezala, Lehen esan deguna. Aldente. Pixkat aldente gelditu behar du. Ondo. Azenari ere bat joan. Hau, beste urakin. Beti ur diferentea, Hau, hilarrentzako ez dugu. Lekan zuekin arazo txiki bat egitu, baina zituen datozten martxa. Hau, ez du indar asko behar, Hau sartu datea ur berotan. Ur berotan pixkat sartu, irekin egiten duenean, seituan hemen jarriko dugu. Xabier, prez ditugu, bai lekak eta bai zerbat, ateratzen. Aterengo ditugu hain bai. Ikusiko ze kolore darra galditu zaion gainera. Eta hau gero, hemen dikan. Egozi berritan hori xen dugu zara. Eta, bitu, kolorea ondo gelditu zaitzaiola, Hau kendu. Bai, karri. Hau landuko jazu. Hau ere hemen. Atera, perfecto. Ditu ze kolore txuri-txuria eta darra galditu zaion, Eba, zukendu hobek. Bitarte horretan, arrautza indarra mango diogu, arrautza eskalfatu behar dugu hemen, Osondo. Galdarratzaz? Betxu, kusiko duzu ze arrautza edarra, Galdarraz? Bai, indar pixkat emango diogu. Eta bitarte horretan, hau platerean jartzen hasiko gera. Hemen, olioa eta pixkat jarriko dugu, etxoin. Nahi dezu nire dekoratzea o zuritzuko izut? Bion artean egingo dugu, bion artean. Osondo.
Hemen barazkiak ez dian azten. Danak separatuta juten di hauek ere, behitxu, hartu. Ikusten duzu hau, Zondo? espinaka, hemen Bola bat egina, bolatxo bat egina. zanaria. Azanarioa. Zuk jarri, Nik lekak adibidez. bai. Piniko du txuria, hor txuria, zuk hor jarri, horri, oso ondo, Azalorea. zalorea, zanahoria hemendik aldetikan. Eta berriz txuria hemen, Zerbak. behitu hauek. Bilar, oso ondo. Erdian zerba... Arrautzantzako tokia jarriko bai, dugu. vale. Eta Ilarrak. hilarrak hemen erdian jarriko ditugu, Baina, Zanorian da. pixkat, Bai, bai. hartu zuk. Jarri zugini arrautza zein dungo de bitartean, Honek arrautza honek ezin du, behin ere, asko egosi. Beitu, Hoxen. ikusten duzu ze polita polita. gelitzen den, ze polita. Epa, Epa, Opa, beldurri gabe. hortxe, Oso ondo. Eta orain, azken ikutu bezala, refrito pixka bai, botako duzu. frito, bai. Oin, hau beto jarriko dugu, Bai, baina... platera dotoretu egingo dugu. Bai, baina rautza kontu zikutu gabe, lertu gozau, Ez, hortxe dago, hortxe. Lasai, hori Pixkat- gero, hori da. hauken dengo Ez dugu erdien mendikan. gelitu, baina bazpane horre utziko dugu, lertu bai. Da bitarte horretan, olio tanta bat, Zua pres, Zua. indarrian jarriko dut zua, Bai. oso ondo. eta gatza azkenengo momentuan botako diogu, Bai, uru utzian bakarrikan egozi ditugulako barazkiak. Gatza bukaerak utzi du. Hemen oliba olioa, baratxuri pixkat, txikituta, Beratzeria, txikituta. oso ondo. Eta hau pixka doratzen danean, Bai, urdaiazpiko iberikoa. bai. Beti iberikoa? Beti iberikoa, ona izen dedila. Zenbat eta produktu hobea jarri, orduan dago show gelditzen da, Oso ondo. Beitu, hau fina pixkat doratzen hasten danean, beitu ez erretzen utzi, Zatituta dazka, zatituta, bai, erri azpikoa, oso ondo. beitu, bai, Zatera mentxen bertan, beitu. Eta gainetikan, ikusten duzu ze polita geldituko dan, azken ikutua. Hauek ere barruan sartuko Bai, ditugu, beitu. zapiarekin. Bilon artean platera dut, hori Bai, prestatuko venga. da. Hori da. Horrela, arrimatuta biak, eta dana ikusten duzu, baten nahastu gabe, Azkenengo txoin, tortola. tanta bat bota berri dut honi, hemendik galdian, Hemendik Eta guan ez diozu botatzen olio gordina ez, horrela nahiko, ezta? Beitu, ikusten duzu, ez du galioerikan bat ere, gelditzen da, perfecto. Oso itxura. Oain, botako diogu, gatza tanta bat, Beitu. Oso gaz gutxi arrautza, eta listo dago. Listo, Xabier, Listo, oso itxura patera. ona. Barazkiak garbitu eta zatitu. Barazkiak banan-banan uretan egozi. Arrautza galdarraztatu. Errefritoa egin urdaiazpikoa eta baratxuriarekin. Eta azken ikutua gatzarekin.